itzuli dira udaberriko argizpiak, Loiolako zeru gorriak, erdibana idatziko ditugun historiak, ikutarak ezka guztiak, alperrik dira resiak, egoak ditugun ontzat, eldorain eskutik dagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin, eldorain eskutik dagoazen bide berriak argitzen hasiko dira, ze bueltan da barruan dugun pasio sugarra, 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 bueltan da. Euskara Abenturatik gehien gustatu zaidana etapak egitea. Egindako espedizioak, ikiazkarra, fisikoki eta ere buruaren aldetik, mentalki. Nahiko luzeak eta gogorra, baina etapak oso politak dira. Euskaraz mintzatzea, euskaraz bizitzea, euskaraz harremanak sortzea. Hitz berriak ikastea. Euskararen erabilgarritasuna. Hemen da zer da elegantea, zenek esan behar dizu hain itxusia zehala, zenek marraztu digu kuadrantea, zein dau erotuta, zein da kabala, ilusio bat da errealitatea, eta gizonen bizio bat dena jaraua jartzea, norbeantzak horma bat da normalitatea, baina nik ez dut izan nahi normala, eta zuk ez dare, etzealako hartalde ontako. Motibazioa nire bizitzan egunerokotasunean gehiago euskaraz aritzeko. Beste euskalkia praktikatu ditut. Hitz behiak ere bai. Eta dakien jendea, pausua ematea, hausartzeko euskara erabiltzen bere egunerokotasunean. Ez dakizu ze sexy zauden, ze guapo zauden, mozorroi gabe, tartaldek esan dezalape, ze guapa zauden, horren lotxak gabe, estereotipo danak hausten, ze guapo zauden, mundu hau aldatzen, zure rola zalantzan jartzen, ze guapa zauden, ze guapo zauden. Ta eredu bezala euki diteun figura patriarkala, pornografia izan da gure ziketa sexuala, hetero arau honen aizkoraka den ezpala, hau ez da gizarte naturala, eta ez du izan nahi, kapitalai alaxeko menizaio, dominazio sistema bereizketan jaio da, testikulo gutxigo eta sentimendu gehiago, gizonezko bezala utzi nahi dut gure kaiola. Euskal Herriko leku desberdinetako lagun asko. Elkartasuna, laguntasuna. Gehien maitatu dana Euskara Abenturan izan jabe ajeman behien txoktzeat. Laguntasuna eta lagunen arteko maitasuna. Pila diende, pila lagun. Eta gero, pues, lagun horiek kristo dira. Esan zenidan, ez dela posible horrela bizitzea. Esan zenidan, jasan ez zina nintzela. Ez dute ikusiko zurekin antzan, eskua lepoan dudan bitartean, hortzak ez dututa bedinekatuak, ez dut ikasiko saiatzen nahi. Ez dirudien arre, saiatzen nahi, ez dirudien arre, saiatzen nahi.
Aventura urokorki bikaina da. Gehien gustatu zaitena ambientea izan da, jendea harratu zen euskeraz, ongi pasatzen. Jendeakin egiten dugun harremana, 24 orduz elkar bizitzen. Espiritu hau denak elgarrekin gauzak egitea. Berotasunean sentitzeko leku bat da. Euskal Aventura deskribatuko nuke batez ere sorpresak. Ez du zertan negarregin agure batek esontzun izpi guztien jatorria itzala dela. Eskerrak emateko soilik hitz egin nahi dut, betiko abestien mezuetatik kanpo. Gure arteko zubiak hautsi ditut jadanik, egan eginez gora izarren bilan abe. Euskal Aventuratik eramango dutana betirako oroitzapenak, zinez. Lagunekin bizi izan dako momentu guztiak. Lagunak eta esperientzia. Lagun behiak, Argazkiak, oso argazki politak. Euskal Aventuratik eramango ditut kriston harremanak. Pila lagun eta kriston gogoak urakin jarraitzeko. Auzotik pikete lakoste edo rafla oren, low life herriko bastia bat oste. Betiko martxan herriko jendia udara neguan. Mila ilusio bine aukera gutxi daude, mila arazo bine aurrera begira gaude. Esaio denbora ez etortzeko, parkeko mutilak gizonak biela. Katuan ozitxoiten beti, ondiran unoze, nahi duten aiten aran ataze. Esan atzokuak astuta segi, betiko bankuan gauian anaiekin. Katuan ozitxoiten beti, ondiran unoze, nahi duten aiten aran ataze. Esan atzokuak astuta segi, betiko bankuan gauian anaiekin. Gaudelako, ura huetan igeri ezin delako, borrokan jarraitzen dugulako. Ez dela denbora ikatzeko hemen, ez duguneri utzi bizi gabe. Euskal Aventura izan da 11 eguneko bidaia zoragarri bat. Lo gutxi, jendea eta ongi pasatu. Sorpresa! Mendia eta higiak, eta ahiman higiak. Pasaba da, kriston esperientzia. Harremantzeko sare hori. Da esperientzia bat bizi berdena ulertzeko.